Bueno, prest bali magode, puntual, hasingo gara. Prest gaude denak? Bai, osongi. Lehenik eta behin eskerrik asko, gaurko agerraldira etorretzaretelako. Hemen nerekin daude Jose Ignacio Asensio ingurumen diputatua eta Jokin Perona Ogasun diputatua. Eta hiru on artean jorratuko dugu, normalean urtero klasikoa izaten dena, urri bukaeran, eta da justu aurrekontu proiektuaren aurkezpena. Dakizuen bezala, hori diputatu kontseiluak onartzen du proiektu bezala gaurkoan egin dugu, diputatu kontseilu berezi batean, eta ondoren ja eramango dugu batzar nagusietara proiektu bezala, eta hor hasiko da bere tramitazioa. Esaten nuen, normalean klasikoa dela, baina dakizuen bezala iazkoan etzen gertatu, COVID-a medio, eta aurrekontuak onartu genituen martxoan, aurtengoak. Beraz, nik uste dut gaurkoan ona ekarri izana eta prozesu orain normalidadez hasi izanak, COVID ondoreneko beste seinale berri bat normalizazio eruntz apuntatzen duela, eta guretzako hori bereziki pozgarria da. Esan, hori gure aurrikuspena izango litzatekeela, aurrena batzar nagusietan komisioan debatetuko litzateke, gero, azen zuzenketen inguruko debatea, eta ondoren ja osoko bilkura batean onartzea. Orduan, prozedimentu parlamentarioa batzar nagusietan gutxi gara bera 2 hilabetekoa jotzen dugu, eta beraz, gure aurreikuspenan arabera abendu bukaeran, egongo litzateke ja onartua aurrekontua. Gauzak normal joan da, eta ez dauko arrazoi pentsatzeko ez dela horrela izango. Berriro nion, aurten martxoan onartu behar izan genituen atzerapena handiz 2021 bateko aurrekontuak, eta beraz, azkenean guretzako berri ona da, berriro ere normaltasunera iristea arlo horretan baita ere guretzako funtsezkoa dan kontu batean. Esan baita ere, oraindik ere guztiz baldintzatua gaudela COVID-19-arengatik, eta beraz, aurrekontu hauek COVID-19 gainditzeko tresna importantea direla, eta hori guretzako hori buruan eukitzea funtsezkoa dela, azkenean berreskurapen, errekuperazio dinamika batean daukagu lurraldea, eta hor tresna importantea izango da aurrekontua, gero aipatuko dugun bezala guztiok, hiruok. Esan baita ere, 2021 urte bezala dirubiketan ikuspegitik zifra errekorretan bukatuko dugula, hori azken finantza kontseiluan horrela markatu genuen, eta baita ere aipatzen zen 2022ko ze aurreikuspen dauzkagun. Beraz, horrek ekartzen diguna da koltxoi ekonomiko oso importante bat, eta horrek albideratzen du izatea aurrekontu hauek gure foraldundi honetako historia osoko aurrekontu importanteenak handienak. Eta hor, lagungarri baita da defizitaren erabilerako daukagun almena, hori esan izan dugu, baina gaur gogoratze importantea da, 52 milioi euro gehiago eukitzeko defizitean daukagu eskuartean Gipuzkoan, eta hor 21 milioi eukiko lituzkete udalek, eta guk 31 eta guztiak probesteko determinazioa daukagu. Hori aipatzea importantea da, horrekin ulertzen dalako baita ere iaztik onuntzako hazkundea. Zematekoa izango dan, zifra borobila, hori da gaurko berririk importantena nire ustez, eta da gure aurrekontu propioa 1.052 milioi eurotako izango dela. Horrek esan nahi du, historian izan dugun aurrekontuik handiena, eta lehenengo aldiz 1.000 milioitik gora igotzen da presupuesto bat da. Iazkoan, 993 milioi euroko kopurua izan genuen, eta beraz, iaztiko nuntza 6 bat aziko da 59 milioi eurotan. Horre, ikusten da pixka bat zein da aurrekontuaren importantzia. Sekula, Gipuzkoak izan duen aurrekonturik handiena. Eta beraz, ambiziosoa. Eta orduan nik esango nuke balorazio bezala, niretzako aurrekontu horiek, 2022ko aurrekontu horiek apustu handi bat egiten dutela. Apustua da Gipuzkoaren etorkizuna arlo sozialean, arlo ekonomikoan eta arlo berdean jorratzea eta lantzea guztion artean. Guk foru aldundu bezala gure tresna dauzkagu, baina hori ezin dugu bakarrik egin, da gizarte osoarekin batera egin behar dugu. Baina apustu horiek, arlo ekonomikoan lehiakortasuna jorratzeko. Apustu soziala baita ere, Gipuzkoa izan dedin referentzia bat arlo sozialean mundu mailan. Eta gero baita ere,
transizio berdean, aldaketa klimatikoari aurre egiteko apustuan. 3 atal horietan, aurrekontu honek azpimarra berezi jarriko du, eta azkenean errekuperazio ekonomiko bat aurreikusten dugu, baina hori izan dadila Gipuzkoan persona guztientzat eta baita ere sektore ekonomiko guztientzat. Oreka hori guretzako funtsezkoa da. Eta gero, hori, esaten duen bezala, apustu importante horrek 3 atal dauzka, eta labur aipatuko ditut. Lehenengo atala da arlo soziala, hor, berriro ere marka guztiak puskatzen ditugu. Departamentu honek 455 milioi eurotako kopuru aurkiko du, eta hortik baita ere horriai gehitu bartzaile beste 10 milioi bereziki adinberri eta elkarrekinerako. Orduan horrek ekartzen duena da, 2016tik gizarte politiketan aurrekontuak 110 milioi eurotan egin duela gora, 6 urtean beraz 110 milioi euro gora, gure aurrekontuaren 47% da gizarte politikari eskaintzen dioguna, departamentuarena, gehi esaten nuen bezala adinberri gehi elkarrekin, guretzako proiektu estrategikoak direnak guztiz, eta gizarte politiketako apustuan funtsezkoak direnak, eta iaz esaten balema genuen, eta guretzako aurrekontuen marka importantenetako bat balima zan, Gipuzkoar bakoitzak eskaintzen geniola 600 euro gizarte politiken inguruan, bakoitzak bere ekarpenetan zergen bidez. Aurtengo zifrak gainditu ditzen du hori, gainera 52 eurotan. Gipuzkoar bakoitzak 2022an eskainiko dizkio gizarte politikei 652 euro. Horrek esan nahi du, azkenean gure apustu sozial hori, kualitatiboki azpimarratu egiten dela, sakondu egiten dela, eta guretzako hori aurrekontu hauen elementurik importantenetako bada, zalantzarik gabe. Lehiakortasunaren ikuspegitik, gure apustua jarraia da, dakizuen bezala 2017an etorkizunarekiz jarri genuenetik martxan, hainbat proiektu estrategiko bultzatu ditugu, eta horiek edukiko dute inzidentzi eta apustu berezi bat aurrekontu hauetan. Zein da gure asmoa? Gure ekitaldi edo egoera momentu ekonomiko positiboa hau probestu, Gipuzkoarren etorkizuneko enplegua bermatzeko. Horrek behar duena beraz da epe ertain eta luzera bere apustua, arlo ekonomikoan, eta enplegua guretzako elementu funtsezkoa da. Eta sektore guztietara edatzea lehen osatzen duen bezala. Beraz hori da azkenean ikusten dugun elementu bat, edatu, baina gero apustua egin gure proiektu estrategikoetan. Ez du gaztu behar, inbertsioa izango dela ia 52 milioi eurotakoa proiektu estrategikoetan. Eta izena eta abizenak ipintzeagatik, garbi dagoena da adibidez, Naturklima martxan dagoen proiektua dela, baina bai mugilentzako eta bai adinberrirentzako euren behin betiko sedeetan obra datorren urtean hasiko da. Eraz hor edukiko dugu partida berezia bai mugilentzat bai adinberrirentzako guretzako bentzet estrategikoa dana guztiz. Aurrekontuen arloan, inbertsioan 220 milioi eurotako kopurua daukagu, eta hori 6 eta 7 kapituluetan, eta iaz baino 20 milioi gehiago. Arlo horretarako, eta beraz, azkundea 110 izango da inbertsioen kapituluan baita ere. Eta gero, azken atala, sostenibilitate edo jasangarritasun atala, nik egia da hor apustuak egiten ditugula, lehenago aipatu du Naturklima, Jose Naziok ere bere arloa izanik jorratuko du bereziki, baina egia da guk badauko aleu kualitatiboki kontu bat azpimarratzekoa, eta hori da Raimetkik ekin daukagun akordioa ez, Gipuzkoa demo bat izan dadin, eta referentzia izan dadin Europan, lurralde bezala, erregio bezala, aldaketa klimatika hori aurre itxeko modu sistemiko batean, gizarte eragile eta sektore guztiekin batera. Ez guk apostu horri ematen digu incidentzia edo importantzi kualitatibo oso importante bat. Y simplemente subrayar una idea que para mí es fundamental en torno a estos presupuestos. Los más importantes de la historia del territorio de Guipúzcoa, con 1.042 millones de euros. Por primera vez en Guipúzcoa se han superado los 1.000 millones de euros en el presupuesto propio de gestión, en la presentación de los presupuestos, y eso al final se destina a 3 conceptos fundamentales. Al final, la apuesta por un futuro verde, un futuro competitivo
y un futuro social y solidario. Estos tres aspectos son los que marcan el presupuesto que presentamos. Pensamos que en los tres conceptos la apuesta que está haciendo la Diputación Foral de Guipúzcoa conecta con la apuesta que está haciendo el conjunto del territorio y, por lo tanto, bueno, al final es un instrumento para salir de esta crisis del COVID-19 con fortaleza, con ambición y en colaboración permanente con el conjunto del territorio, sus empresas, sus entidades, organizaciones, también sus ciudadanos y ciudadanas. Hori da pizkat nire sarrera, eta hortik aurrera Jokinek egin du pizkat setasunetan sartuz, aurrera. Eskerrik asko, Markel. Egun on denoi, egun on hemen gerturatu zareten guztioi, eta baita ere streaming bidez jarraitzen ari gaitu zuen hoi. Markelek esaten zuen bezala, azkenen sarrera historikoak dauzkagu, zergaliketa ikuspuntutik, eta zentzu hortan, zerga sarrerak eta beste sarrerak kontutan hartuta, 5.620 milioi euroko sarrerak edukiko genituzteke guztira. Dakizuen bezala, gure eskumena da zergak biltzea, baina baita ere hornitzen dugu, finantzaketa hori banatu egiten dugu lurraldean ditugun erakunde desberdinen artean. Hori horrela izan da, gure zergaliketa guztiaren ehuneko 75 bat Eusko Jaurlaritzara doa, 3.692 milioi euro, beste 578 milioi euro udaletara, hau da osotasunaren ehuneko 10 gutxi gora bera, eta 317 milioi euro estatua dijoaz kupoaren ordainketaren ondorioz. Eta horren banaketaren ondorioz, Markelek esan duen bezala, guri egokitzen zaigun kopurua 1.052 milioi euro izango lirateke. Urrengo garapena ikusiko bagenu, azkenengo urte hauetan gure zergabilketak izan duen garapena ikustean, bai ikusten dugu 2020an ehuneko 7,7 jetxire izan genuela, 380 milioi euro zehazki, eta aurten, ordea, ikusten den aurre ikuspena, lehengo Euskal Finantza Kontseiluan itxi genuena, ehuneko 11ko hazkunde bat da, 500 milioi eurotik gora, hasiko gara segurazki urte honetan. Eta 2022ko egiten dugun aurre ikuspena zergabilketan, ehuneko 3,5ko hazkundea izango litzateke. Jakinda, barne produktu gordina, ehuneko 6,5 hastea aurre ikusten dela. Beraz, hau da, garapen guztia zergabilketaren inguruan. Departamentuzka nola geratzen da argazkia eta nola geratzen dira aurrekontu hauek. Diputatu nagusiak aipatu den bezala, 3 lerro nagusi daude, nabarmentzen dira, arlo soziala, arlo lehiakortasuna edo sustapen ekonomikoa, eta inguruan egiten dugun apustu handia urte honetan. Gizarte politikak 36 milioi euro hazten dira, ehuneko 8,6, sustapen ekonomikoa 6,6 milioi euro, ehuneko 5,8, eta ingurumena 74,5 milioi euroko aurrekontua izango luke, lehengo urtean baino, 2021 batean baino 5,6 milioi euro, eta azkundea ia ehuneko 20ra iritsiko litzateke ingurumeneko esparruan. Eta azkenik, urtero aipatzen ditugun datuak, kopuru potolo hauek zehaztuz, biztanle bakoitzeko zenbat egokitzen den departamentu bakoitzean. Eta hemen, aipatzen ditugun 3 esparruak nabarmenduz, 642 euro gizarte politiketan, 42 euroko hazkundea, 169 euro sustapen ekonomikoan, eta 57 euro adibidez ingurumenean. Beraz, gure partetik datuak hauek izango lirateke, lerro nagusiak argi daude zehaztuta zein izango dira 2022ko aurrekontutarako, eta gure aurrekontua hortara bideratu dugu, o proposatuko dugu bideratzea batzar nagusietara. Besterik gabe. Bueno, como decía, en euskera, la recaudación del ejercicio 2021, en virtud de las previsiones que realizamos en el Consejo Vasco de Finanzas, será una recaudación histórica, aumentando en más de 500 millones de euros sobre la recaudación del ejercicio anterior, tomando en consideración que en el 2020 sufrimos una baja del 7,7% de 390 millones de euros. Para el año 2022, la previsión es de un crecimiento del 3,5%, tomando en consideración que la previsión del crecimiento del Producto Interior Bruto se sitúa en el 6,5%. Por lo tanto, se trata de una previsión prudente, pero a la vez nos permite tener los presupuestos más ambiciosos de la historia de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Y
Respecto a los departamentos, resaltar, en las palabras del diputado general, los 3 ámbitos principales: políticas sociales, el Departamento de Medio Ambiente y también promoción económica, que sufren incrementos significativos. En el caso de políticas sociales, 36 millones de euros, más de un 8%. En el caso de promoción económica, 6,7 millones, más de un 5,8%. Y principalmente en el caso de medio ambiente y obras hidráulicas, 5,6 millones de euros, un 20%. Por lo tanto, de los dichos a los hechos, estos son los números y estas son las actuaciones que queremos acometer en el 2022 y realmente seguir construyendo esa Guipúzcoa de futuro, competitiva, sostenible y realmente social y cohesionada. José zura hitza. Bai, eskerrik asko Jokin, eskerrik asko Markel. Bueno, zifrak eta ardatz nagusiak esan dira, baina nik valorazio politiko bat ere nahi nuke egin. Dena dakizue hau koalizioko gobernu bat dela, eta alderdi sozialistaren ikuspuntua behintzat aurrekontu hauek oso egokiak direla azpimarratu nahi dut. Esan dira aurrekontu sozialak, perdeak eta proiektu eraldatzaileak bultzatu eta bermatzen dituen aurrekontu batzu dira. Baita ere, krisiari bidezko irtenbide bat emateko, eta lehen aipatu da, egokiak diren aurrekontu batzuk dira. Alde horretatik, eta baita ere, guk gobernu paktuaren arabera bideratzen ditugun aurrekontuak dira. Gainera, badakizue ja, legaldiako azkeneko partean gaudela, eta ezinbestekoa zen horrelako aurrekontu bat bultzatzea, krisi garaia menperatzea, eta etorkizunera begira oso egokiak diren. Aipatu da, ez? 1.052 milioiko aurrekontu bat daukagu, historian izan dugun aurrekontu handiena, eta azpimarratzekoa da baita ere, zenbait irten bide berri bermatzen ditugula. Aipatu da, baina nik transizio ekologikoari, eta bertan energia transizioari eta ekonomia zirkularreri ematen zaien bultzaka da izugarria da, baita ere digitalizazioari eta noski guztia hau zerbitzu publikoak eta gizarte politikak bermatuz. Orduan, horrelako valorazia oso positiboa. Lo decía y voy a ser breve, que bueno, pues en la cultura de los gobiernos de coalición y en este momento yo creo que toca hacer una valoración política, porque se han citado las cifras y las cifras son las más importantes de la historia de Guipúzcoa y que además apuntan nuevos vectores, diría yo, de prioridad en el territorio, ¿no? En este sentido, unos presupuestos sociales, como bien se ha dicho, verdes, y que garantizan los proyectos transformadores de futuro del territorio. Y no es un tema baladí, tocaba hacer unos presupuestos diferentes porque tenemos que posicionarnos adecuadamente para ser merecedores de esos fondos Next Generation, los fondos europeos, que Guipúzcoa se merece. El esfuerzo por parte de la Diputación Foral de Guipúzcoa está hecho. Están bien posicionados los proyectos del territorio. Por tanto, estamos en disposición, por supuesto, de exigir a otras administraciones y ser exigentes también a la hora de recibir fondos, porque eso ayudará que estos presupuestos, partiendo de 1.042 millones, sean todavía mayores. Por lo tanto, yo voy a terminar aquí. Creo que son los presupuestos que afrontan el final de la legislatura con muy buenos medios. Nik uste dut baliabide oso egokia ditugula, gure azkeneko urtea terdi bideratzeko, eta kasu honetan, aurrekontu hauek hori esaten dute, ez. Y por tanto, como decía, yo creo que las claves que se manejan en este presupuesto y que hemos impulsado los partidos de gobierno, pues con lo que decía, para el Partido Socialista, desde luego, a plena satisfacción y unos presupuestos que marcan perfectamente el horizonte y la orientación de futuro. Tan eraltatik besterik ez, eskerrik asko. Eso no. Ez da galdera dioko zuen, zerbaitola zimarratzea, zehaztea. Dela girago. Bai, beste galdera. Honekin nahiko alemago zuen, galdera izan dago, Tita, ez?
Bai, gauzak ondo dihoztenen erraxago izaten dira. Venga, mi esker guztioi. Eskerrik asko.